Bat, hiru, eta. Bat, bi eta hiru. 40 aldi hontan etxean, bihurtu zaigu kaiola, baina ikasten jarraitzen dugu, egunero edo nola, eta Facebooken joni begira, egiten dugu kirola, jakintza baino askoz gehiago, baita gure ikastola. Oso ondo! Abesti eta ipuin artean, umeak dabiz gustora, koskorragoei pantaila aurrean, joatan zaie denbora, ikasle eta irakasleek, azenolako ganora. Animo eta musuak denoi, dena ondo aterako da. Anola aztu garai hauetan, familiaren babesa, eskola zuen gabe ez dauka, inondik ere erresa. Saia gaitezen alde batera, uzten tarteka estresa, ta elkar zainduko dugu egin, dezagun denok promesa. Ikasi egon eta jolastu, pasatzen dugu eguna, pantaila baten beste aldetik, ikusten dugu laguna, eta balkoitik balkoira sortuz, txalozarten oia hartzuna, merezi duten haiei bidaltzen, diegu elkartasuna. Noiz eta birusa aske dabilen, noiz eta egin nahiko gaitz, goizero jeki beharra dago, indartxu umorea laiz, berriro bueltan izan gaitezen, dena bukadadin garaiz, zuek bezala neroni ere, etxean geldituko naiz. Aupa jakintza! Musua también.